Hoik ere gauza errexagota. Bi, azken ebakia lehen da biziko saio honetan, baita gorriak ere. Bina. Haupa, Hori deketa. Hirugarrena eta hau bukatu ezin, korrika txingana. Gana pasabier da, Hortxe bukatu dute hirugarrena, baita besteak ere. Txinga. Hortxe dira neskak, punta etorri bakoitzak, Irati Tanaia, Irati Txurikoa, Irati Astondoa, hor Bizkai aldean familia bada oso ezaguna Astondoa tarrak, telebistan da bintzat guztu atatzen dira. Hortxe dira bi mutilak ere.